ordu honeko unekaranak. Mitxu, bezarkada bat! Gozoa da herrieta egiten duenean ere. Ezkekoa ematen duzu, ez zaitut honela ikusi nahi, guazen bioki ilapendegira. Noiztik ez duzu ilatindatu, zu ez zara ermitaua izateko jaio laguntxu. Non eskutatu zara ba, basamortuan? Gutxi gora bera, erantzun diot, erreskatearen emozioagatik murrinka. Txamarra bana erosi dugu. Enuen hartuko, zakatu espanindu. Ez zait zipitzik gustatzen, arropak probatzen ibiltzea. Arratzalde bakarrean gaztetuta potsua, barrukoak besterik ez zaizkigu falta. Besotik helduta joan gara eskolaperaino. Bularretakoak eta kuleroak aukeratu ditugu. Txambelinak, musu pare batekin agurtu dugu elkar. Laster arte lastana eta ia noiz entzuten dizudan esaten, zerbait topatu duzula eta ez galdu, nok eta zuk. Ze lista den nire laguna. Lentzeriarekin disparateak egiten nituen emeren epokan. Erosi izan ditut behin baino jantzi ez ditudan prendak. Ez garestiak, banan-banan hartuta, baina guztien batura 300 eurotik gorakoa inoiz bai. Berdin zait, nitaz, eta idazten ari naizen honetaz, egiten ari zaren edozein juzku. Oihalki gardenak, atzebako kuleroak, edo ligadun galtzerdiak, plazerraren aurrerakinak ziren nire tiraderetan, eta desioaren finkalekuak nire irudimenean. Striptiz kontuetan, sosa hutza izan arren, gelako oksigenoa aitu arte, eman eta hartzen dut atsegina.